Aginagako herri eskolan gaude eta azterketarekin hasiko gara. Urduri daude, bi ikasle hauek. Nire eskuinaldean, Aiure. eta nire ezkerraldean, Alai. Aiuri, hotxe dago. Zer da emoji bat? A. Mexikoko janari pikante bat. B. Mezuetan pertsonen emozioak adierazteko irudi txiki bat. Eta C. Mojito baten izena. Emoji. B. Erabiltzen dituzu, bidaltzen dituzu emoji? Bai. Bai, osongi. Pozik bazaude zer bidaltzen duzu? Parez daun emoji bat. Bale. Eta triste bazaude? Triste daun emoji bat. Hortxe galdera. Zer da xirimiria? 3 aukera. A. Etengabeko euri arina. B. Itsasoko haize bero eta lehor bat. Eta C. Juantxo tabernako bokadillo bat. A. Zu Aginagako zea? Bai. Bai. Eta Aginagan xirimiri egiten du? Bai. Hala izango tera. Bai, oso ongi. Bi hankako animaliei nola deitzen zaie? A. Hankabidun. B. Hankamotz. C. Hankapean. A. Hankabiun. A. Hankabidun. Aiurik tita batean esan du. Bi hankako animali. Hala izango tera bai ala ez? Bai, oso ongi, hankabidun. Hankamotz ez, hankapean ez da ere. Oso ongi, hortxe. Hala, txapeldun. Zein animaliak jaten du bere buruko ilea? A. Katuak. B. Zaldiak. C. Elefanteak. A. Eskenekatuak daskat. Zu katuak dituzu? Lau. Lau. Eta beraiek jaten dute bere ilea? Jola iten dut. Osongi. Alaiek seguro daka. Lau katu ditu eta erantzuna katua. Bai, katua da. Nik ere katu bat banakan, baino bere ilea maren nerea jaten zuen. Hementxe jaten dut da bera. Iri gabe, no? APP esaten dudanean, zertaz hitz egiten ari naiz? APP. A. Apple Pork Potatoes munduko bokadillo txapeldun, B. Ordenagailu edo telefonan instalatzen den programa. Edo C. Partidu politiko bat da. B. Mobilan instalatzean programa bat. Zuk asko dakizu hontaz, ez da? Bai. Hala izango te da, B izango te da. Bai, oso ongi. Ordenagailu edo telefonan instalatzen diren programak. APP. Musika gustatzen alzaizu? Bai. Bai. Kanta bat joko dut, turuta honekin, oso ongi jotzen dut. Ea asmatzen duzun ze kanta den. A. Oskorriren ikusi mendizaleak. B. Luis Fonsiren Despacito. Eta C. Frozenen Let It Go. B. Bai, alaxe da, oso ongi. Jakintasunaren dominio, horrek zer esan edu, oso jakintsuak zaretela. Bai Aiuri, jakintsu handia zara, eta bai Alai, zu ere jakintsu handia zara. Zenbat txalo merezi dituzue? 5. 5 nahikoa da? Bai. Alai 5, orduan 5 txalo egingo ditugu.